Udalak sustatutako proiektua da Txirikorda, belaunaldi arteko etxe bizitza komunitarioa. Usen dezutenez, atzean 16 etxe bizitza eraiki ditugu, 8 etxe bizitza 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat izango dira, eta beste 8 etxe bizitza 65 urtetik gorako herritarrentzat. Ekipamendu publiko honen erabilera zehazteko, udalak herrian egon zitezken behar sozialen inguruko azterketa bat, diagnosi bat egin genuen, eta ikusi genuen bazeudela bi behar sozial elkarren osagarri izan zitezkenak. Alde batetik ikusi genuen gazteei emantzipatzeko beharra, emantzipatzeko aukera erraztu behar geniela, ba biztan da gazte askok eta askok gurasoen aterpetik, gurasoen etxetik atera ezin da daudela etxe bizitzen prezio eta baldintzen gatik. Eta biztan da, emantzipatu gabe nekeza dela bizi proiektu propio eta buru jabe bat izatea. Eta beste alde batetik ere ikusi genuen direla adinekoen artean, eta ez gutxi bakarrik bizi direnak, eta gainera etxe bizitza egoki baten premia dutenak, ez. Eta ez dira gutxi orain, eta ez dira gutxiago izango etorkizunean, izan ere 21. mende hasiera hontan, populazioaren zartzeak mendebaldeko gizarte guztiei eragiten ari zaie, eta prospekzioaren arabera, aurreikuspenaren arabera, 2050. urtean, 60 urtetik gorako pertsonen portzentajea bikoiztu egingo da, eta beraz geroz eta pertsona gehiago dira bakarrik biziko direnak, eta gainera urte gehiagoz. Eta gaur egun bakardadearen gaia bada egungo gizarteak duen fenomeno soziale garrantzitsu bat, eta horrek alabeharrez eta ezinbestean eskatzen digu zartzaroari aurre egiteko modu berriak eta gizarte antolatzeko modu berriak bilatzea. Eta hain justu ekipamendu publiko honek, Txirikordak, bi behar horiei elkarrekin erantzun nahi die. Alde batetik gazteen emantzipazioa erraztu nahi du, eta beste alde batetik ere bakarri bizi diren pertsonak eta konpainian bizi nahiko luketen pertsonei ere irtenbide bat eman nahi zaie. Beraz, esango nuke Txirikordak gaur egungo gizarte honek dituen behar sozial eta arazo sozial nagusiei erantzuten dien proiektu batetaz hizketan ari garela. Gainera, zergaitik ez, gure irudiko bi kolektibo hauek bateratzeak ere izan dezake indar gehigarri bat, bi kolektibo hauen bizikidetza aberasgarria izan daitekeelako bientzat. Momentu honetan zertan gaude, obrak praktikamente amaituta daude, eta etxe bizitza hauen esleipen prozesua ere amaitzen ari gara. Eta ziurtatu dezaket, proiektu hau abiatuko dela, 9 etxeetan gazteak biziko direla, eta 4 etxeetan helduak biziko direla. Guretzat hau erronka handi bat izan da legealdi honetan, dedikazio handia, ordu asko, diru asko, eta irudimena ere landu berri izan ditugu, gisa honetako proiekturik ez dagoelako inguruan, ez Euskal Herrian, eta oso pozik gaude, gisa honetako proiektu pionero eta aitzindari bat izanik, herrian izan duen harrera, eta nola hasieratik ziurtatuko dugu etxe bizitza hau belaunaldi arteko etxe bizitza bat izango dela. Bazerra da, aurten oso labarri eta usurriko alkatearekin eta Juma Zabalekarekin gaurko tarte hau elkarbanatzea. Eta gainera zaintza hitz egitea, behingoz zaintzak agenda politikoaren erdigunean daudelako. Guk zaintza sistema publiko komunitario bat emaneko autua egiten dugu, eta hori esateko usurbili begiratzen diogu, eta bertan egiten ari diren lanari. Prozesu bat, momentu honetan bukatzeko zorian dagoena, eta zaintza ekosistemak sortu dituena. Ez dugu usurbilen bakarrik egin, egin dugu Azpeitian, egin dugu Zestuan, egin dugu Hernani, eta nik diputatu nagusi bezala hauxera, Gipuzkoa osora, eraman nahi dudan eredua zuzen ere. Iruditzen zait, instituzioetatik zaintzak ez direla ongi ebazten ari. Zaintzak egin behar ditugu duindu,
eta egin behar ditugu demokratizatu. Eta hori esaten dudanean, esan nahi dut, edozein pertsonak bere bizitzan zehar zaindua izan behar baldin badu, eduki behar duela erreferente publiko bat nora joan jakiteko. Egun, gaixoten denean, erreferente publiko duen bezala, zaintza behar duenean edozein momentu da erreferente hori izan behar du. Azpimarratu nahi nuke gainera zaintzen gaituzten pertsonen egoera. Sektore oso feminizatu bat eta oso era prekarioan bizirena. Zaintzak duin egin behar ditugu. Zaintzak emakumeen bizkar egon dire historikoki, emakumeen migratuen bizkar daude orain etxe barruetan, eta etxetik kanpo daudenen zaintza eta zaintzen gaituzten egoera duin du egin behar da lehenbailen. Uste dut badaukagula erronka handia, badaukagula aukera handia 21. Mendean guztiak ongi zainduak izateko, beti esaten dudan bezala zerbait da politika zaintzea ez bada eta erronka horri helduko diot ni Gipuzkoako diputatu nagusi naizena. Zorionak eman nahi dizkizuet, bai Usurbilgo udalari, alkateari eta EH Bilduri, herritarren behar nagusienetako bat errealitate bihurtzeagatik. Hitzak egiak bihurtzeagatik. Eskerrik asko.